Ongi etorri Protalen podcastera, beste atal bat gaur eta beste protagonista bat, kasu honetan, atal honetarako punta-puntako mekanizazio prozesuetan aritzen den norbait ekarri dugu, gonbidatu dugu, Mikel Senperena da bera. Mikel, kaixo. Kaixo, non nerea. Esan diguzu gainera 12 urte inguru daramatzazula hemen, konta iguzuzuk zehazki zein alorretan egiten duzun lan, Anpon. Bai, beira damazki 12 urte inguru, aurretik egin nun beste kooperatiba baten 3 urte egin ditun lan, eta Anpon sartu nintzen 2013 inguruan, eta egiten dut mekanizatu arloan, egiten dut lana. Bai. Eta zertan datza zehazki zure lana, zer da egiten duzuna? Ba, gure lana da, fundiziotiken materiala etortzen zaigu, material brutoa deitzen dana, kalitate ezberdineko materialakin etortzen dira, eta guk egiten dugu makinan sartu, eta mekanizatzean datza. Giza. Eta zertan datza zehazki mekanizazio prozesu hori? Zehaztasuna garrantzitsua da? Bai, nik uste gero eta garrantzitsua dela urtea joan ahala, bezeroek ere exigentzia maila handigoa daukate, eta nik uste bai, tolerantzia gero eta estuagoa dira, eta zehaztasuna gero eta garrantzitsua da bai. Eta zure ikuspuntutik mekanizazioan lan egiteko zer da garrantzitsua edo, ze kualidade dira garrantzitsuak? Ezagik, pazientzia izan daiteken bat, Nik uste denetik behar dula pixkat pazientzia, arreta, dena despiste txiki batekin, nik uste oso gutxi behar dula, tolerantzietik kanpo ateratzeko neurri horiek, eta bai. Eta denbora honetan egin duzun ibilbidean, mekanizazioan egin duzun ibilbidean, zer ikasi duzu, zer esango zenuk ikasi duzula? Mekanizazioan asko ikasi detela esango nuke, bai arlo pertsonalean eta bai teknikoan ere bai. Hasiera batean, ezkenekien egiten genituen balbulak zertarako ziren, eta orain denborarekin ikasi dugu balbulak oitza zertarako dan, nola montatzen dan, eta ze erabilera izango duen. Zagit, zein esango zenuken izan dela, denbora honetan zure erronkarik handiena, zerbait gogoan baduzu bereziki? Erronka bat esateko ez daukat, erronkak egunerokotasunean dauden erronkak izango die, bai. Bezero batek pieza bat balidatu behar duela eta urgentea dela eta esaten digunean eta astebete daukagula makinan pieza hori egiteko, erronkak guretzat hori dira. Horiek ondo egitea eta azkar entregatzea, epean entregatzea. Eta azken urte hauei begira, nola esango zenuke aldatu dela mundu hau? Makineria, teknologia, lan egiteko modua? Bai, nik uste dena aldatu dela. Sartu ginenean gehiena zan paperean planifikazio bat ematen ziguten, eta paperean eta orain dena inda digitalizatu eta automatizatu egin dela esango nukenik. Planifikazioa ja ordenagailuan jartzen digute, dena da automatizatuta, piezen denborak automatizatuta daude, eta arlo horretan dena uste aurrera doala, abantzatzen dijoala. Eta oso desberdina diren osagaiak mekanizatzen dituzue? Bai, normalen balbulak izaten die gorputza eta tapa, eta horiek mekanizatzen ditugu, eta gero balbulen artean daude baita retenzion, globo, konpuerta, tximeleta erako balbulak. Eta hemen Anpon nolako makinak dituzu? Esango zenuke punta-puntako makinak direla? Bai, orain dela aurreneko makinak Trevisan motakoak ziren, zentro mekanizatu batzu dira, eta orain dela 21 urte, 15 urte ekarri ziren Anpora, eta geroztik, orain dela 7-8 urte, etorri ziren 2 makina berri, ja 5G sistema paletizatuarekin, eta hauek neurketak barruan egiten dituzte, pieza neurketa bertan egiten dituzte, eta nik uste punta-puntakoa direla, eta urtetik urtera makina hobeak datozela. Eta makina horiekin lan egiteko, zure lana egiteko formakuntzarik jaso duzu? Gure kasuan, Trevisanetan ez makina zegoenarekin ikasi dugu, baina makina berri hauetan, orain dela 7-8 urte etorri ziren makina hauetan, ibile ziren Goierri eskolan, kursillo batzuk egiten, eta Ingenieritza eta prozesu taldeekin nolakoa da harreman hartu emana etengabekoa da, estua da, nola da? Normalean guk arazoa daukegunen kalidadekoari esaten diogu eta kalidadekoak berak esaten dio ingenieritza taldeari. Baina noizbait gertatu da gu deitu behar izatea ingenieritzari eta ez da arazoik egon. Arazoa segituan konpontzen dute eta bai. Argi dago talde lan bat badagoela, ez da? Nolakoa da giroa lan taldean? Lantaldean oso giro ona daukagu.
bai, norbait laguntza eskatzen baldin badu, prest egoten gara denok laguntzeko, eta gu behar dugunean baita bai laguntzen digute. Elkarren artean Elkarren denok. artean, bai. Zu gustora etortzen zara, Mikel, lanera? Bai, orokorrean esango nuke gustora, gero lantokian izaten dira tensio uneak lan asko dagoenean eta tensio uneak, edo pieza berri bat dagoenean eta presaka mekanizatu behar denean eta tensio unea, baina orokorrean gustora. Gustatzen zaigu jakitea podcastera gonbidatu etortzen diren horien egunerokoa nola den. Zure lan egun ohiko bat nolakoa den, ona iristen zara eta nola hasten da eguna. Bai. Gu normalean egiten du 3 errelebotara egiten du lana, eta goizean 6etan, eguerdian ordu 2etan, eta gauean 10etan sartzen gara, eta sartzen garenean, makinan egoten da beste pertsona bat, eta hartzen diogu erreleboa makinako pertsona horri hartzen diogu. Eta pertsona horrek esaten digu makinan dagoen pieza nola dagoen. Normalen serian egiten dugu lana 10 pieza, 15 pieza, eta esaten digu nola dagoen pieza hori. Eta pieza horren arabera, eguna nola joan den esaten digu, eta zaten da segida bat ematea pieza horri. Beti galdetzen dugu, galdera bikoitza da, kasu honetan, zer gustatzen zaizun zure lanbidetik, egiten duzun horretatik gehien, eta zer gustatzen zaizun gutxien edo zer egiten zaizun zailagoa kaso? Bai, gehien gustatzen zaidana, da, zero batek pieza berri bat balidatu nahi duenean edo, erronka moduan hartzen denik, pieza hori aldik eta ondoen egiteko, eta aldik eta txukunen egiteko, eta epe motz batean egiteko. Eta gehien gustatzen zaidana hori izango litzateke. Eta gutxien, oso azkar egin behar danen pieza bat, eta gainean dituzunean denak, hori izango litzake presio hori. Orokorrean, nola baloratuko zenuke zure hanpoko ibilbidea, Mikel? Baloratuko oso ona bezala baloratuko nuke ibilbidea. Bai, hasi nintzenean enun pentsatzen, holako enpresa bat izango zanik hanpo, eta oso gustora, lankidekin oso gustora, lana egiten dudana gustatzen zait, oso baloratua sentitzen naiz lantokian, eta balorazio ona egingo nuke. Apur bat kooperatibismoari lotuta, hanporen izaera kooperatibista hori zuretzat zer da? Indargune bat da, bereizgarri bat da, zer da zuretzat kooperatibista moduan ere lan egitea eta hemen egotea? Kooperatibista izatea niretzako da, enpresaren parte izatea. Hartzen dituzun erabakiak ikuste inpaktua dutela enpresarekiko, eta ez langile soil bat izatea bakarrik. Zure ezagunen bati, gomendatuko zenioke hanpon lan egitea? Bai, dudarik gabe gomendatuko nioke, oso langiro ona daukagu lantokian. Azten doan enpresa bada, mundu mailan ireki ditu enpresa gehiago, bai Kazajistanen, bai Arabian, bai Indian, eta gomendatuko nioke 100%. Bai. Ederki, Mikel Senberena, eskerrik asko, gurekin partekatzeagatik zure esperientzia. Zuri. Eta ondo izan. Eskerrik asko.